pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Martin Txiki eta Gentillak. Aspaldian Aralar inguruko mendietan Martin Txiki izeneko mutiko bizkor bat bizi zen. Oso pozik bizi zen Martin Txiki, bere ama, bere senide eta herritar guztiekin. Bere amak askotan kontatzen zion nola mendietan baziren izaki batzuk, Gentillak, eta beraiek ogi goxo-goxoa egiten zutela. Garai hartan, izakiek etzekiten ogirik egiten, etzekiten garia ereiten. Eta gau horretan Martin Txiki pentsatzen aritu zen. Eta beraien gana joaten manaiz. Agian, zerbait ikasiko dut. Hurrengo egunean, Martin Txiki bere aitaren gelara joan eta bere albarkak hartu zituen. Noski Martin Txikik jantzi zituenean, erraldoiak geratzen zitezkion. Hantxe joan zen albarka jantzita, mendiruntz. Eta Gentillak bizi ziren. Lekura iritsi zenean, iskin batean begira geratu zen. Hantxe zegoen gentil bat, apurka, garia dena menditxo batean biltzen zegoen. Eta pixka bat gehiago gerturatu zen. Baina gehiegi gerturatu zen eta Gentillak konturatu egin ziren. Eta oso azarra esan zioten, zer ari zara zu hemen? Ni bisitan etorri naiz besterik gabe. Eta honelaxe jarraitu zen Martin Txikik. Pentsatzen ari nintzen. Zuek gai altzarete gariz egindako menditxo hori salto batez goitik pasatzeko? Ni oso salto handiak egiten ditut. Gentillak Martin Txiki ikusi zutenean txikia esan zuten, nola egingo duk horrelako salto handia, eta parrez hasi ziren, baina erronka onartu zuten. Eta banaka Gentillak gari piloa gainetik saltoka hasi ziren. Bazi joan bat salto eta menditxoa pasatzen zuen. Beste gentil bat etorri eta salto egin zuen. Eta baita hurrenare, denek egin zuten saltoa. Oraingoan, Martin Txikiren txanda zen. Hortxe prestatu zen Martin Txiki eta korrika salto egin eta justu gari piloaren erdian erori zen. Denak parrez lehertzen hasi ziren. Denak parrez lehertzen hasi ziren. Eta Martin Txiki gari pilo horretatik jaitsi eta kobazulo hartatik triste buru makur alde egin zuen. Baina nahikoa urrundu zenean, pozik jarri zen, garia lortu dut, baina bere poza oso gutxi iraun zuen. Gentiletako bat konturatu zen Martin Txikiren pausoekin, gari aleak uzten zituela bidetik. Orduan, korrika Martin Txikiren atzetik hasi ziren. Ego nahi geldi, lapurralakoa! Martin Txiki korrika hasi zen, eta gainera Gentillak halako batean aizkora hartu, eta kanka!
justu Martin txikiren ondotik pasa eta pago baten enborrean zulatu zen. Martin txiki korrika jarraitu zuen eta oraingoan gaztainondo lehor baten barruan sartu zen Martin txiki. Hantxe eskutatu eta gentilak korrika pasa ziren. Eta ez ziren konturatu. Hantxe egon zen ordu pila bat eta gentilak aspertu zirenean eta berriz ere bereko bazulora itzuli zirenean. Martin txiki bere eskutalekutik atera eta herrira itzuli zen. Garia ekarri dut! Oihukatzen zuen Martin txikik. Denak poz-pozik jarri ziren. Martin txikik albarkak kendu eta hantxe ustu zituen. Lurrean gari multzo ederra utzi zuen. Garia daukagu, baina pentsatzen hasi ziren. Noiz ere ingo dugu garia? Noski, garia noiz ere jakin beharko zuten, bestela nola egingo zuten ogia. Martin txiki gauza batetaz gogoratu zen. Aurrekoan gentilen kobazolora gerturatu zenean eta haietako bat ikusi zuenean gari guztia pilo batean dena biltzen, zerbait kantatzen zuela entzun zuen. Eta hitz horiek entzuteko berriz ere, kobazolora itzuli zen. Hantxe joan zen Martin txiki bizkorra eta berriz ere iskin batean ezkutatu oso ausarta zen. Eta hantxe zegoen berriro gentila garia apurka multzo batean biltzen. Ostoa erortzean garia erengo dut, ostoa erortzean garia erengo dut. Hori da! Eta korrika batean berriz ere herrira itzuli zen. Ostoa erortzean garia erengo dut, ostoa erortzean garia erengo dut. Horrela kantari hitz berdinak errepikatu herrira iritsi zen. Ostoa erortzean garia erengo dugu, galdetu zioten herritarrek. Baina, noski, ostoa erortzean, orduan udazkenean erengo dugu garia. Poz-pozik jarri ziren denak eta garia erein, uzta jaso eta ogi goxoa jantzuten. Handik aurrera gizakiek badakigu ogi goxoa egiten. Beraz, gogoratu ogi goxoa jaten dugun bakoitzean? Gogoan izan Martin txikik erakutsi zigula ogi goxoa egiten. Badator txoro txaranga eta di iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com. Marrazkilarien txokoan. Kaixo lagunak, hemen txegaude berriz ere marrazkilarien txokoan. Zuen txokoan. Gogoratu, gaur ikusiko ditugun marrazkiak bezalaxe, zuek ere bidali ditzakezuela. Nahi duzuen marrazkia, nahi duzuen koloreekin. Bai, hemen behekaldean ikusten duzuen helbide honetara, bidali behar dituzue marrazkiak. Gogoratu, zuen izena eta adina jarri behar duzuela. Nik jasoko ditut marrazkiak eta denak ondoren ikusiko ditugun marrazkiak bezalaxe ikusiko ditugu. Bai, beraz, animatu eta gaurko marrazkiak ikustera animatzen zaituztet. Hementxe daude, gozatu!
Badator Txoro Txaranga eta Dei Iparruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com